Bueno, hasiko dugu kafe osteko bigarren saioa. Goizeko bi saioak, lehen esan dudan bezala, utopia eta iruditerien inguruan izango da. Bueno, orain, Alba Garmendiak hitz egingo digu, utopia klasikoa eta berria. Hain zuzen, Alba EHUko filosofia sailean doktore gai da, eta hain zuzen utopiaren inguruan ari da tesia lantzen. Deustuko Unibertsitatean humanitateen gradua egin zuen, eta ondoren pasatzen EHUra filosofia sailera. Atzo Tarragonan egontzen, hain zuzen, gai honen bueltan, beste kongresu batean hitzaldia ematen, eta, bueno, argituko digu pixka bat, utopiaren esanai diferenteak, eta ia zein den guri gehien egokitzen zaiguna, edo gustatzen zaiguna, edo zer esaten duen teoria guzti horrek. Beraz? Eskerrik asko. Entzute zait, ondo? Ez? Honekin. Bueno, Loreak esan du Tarragonatik etorri nahi zoaintxe nire lehenengo kongresun parte hartze bat inez, inglesez eta utopian ikasketatan punta-puntan dabiltzenen arten. Eta irituko zaizue gaur hemen konfiantzazko giron eta gainean nire amaizkuntzan euskeraz eta lasaiago natorrela, baino askoz urduri gonator. Beti etxekon, konfiantza etxekon onarpena daukeu lehen esten deu eta urduritasuna handikin nator. Baina, bueno, pasatze zaiten. Gaur goizeko aurkezpenen esan du Xabierrek usteet usurbilgo utopia pentsatzeakon askotan distopia etortzen zaiola edo erresago irudikatzen dula etorkizuneko distopia bat utopia baino, eta oso ohikoa da utopia etorrita diskurso apokaliptiko batzuk edo etorkizuneko distopiak imaginatzea utopiak, baina ematen dunez beti ereko zoriontasuna edo oso aspergarria egiten zaigu eta nahiago deu morbo hortan rekreatu. Orduan, saiatuko naiz, utopia perfektu horien zentzua, utopia klasikoa izango litzatekena azaltzen, eta horren alternatiba distopia bakarrik izan beharrean utopia berri bat, edo gaur goizen Loreak esaten zunan bidetik egon daitekela. Eta, bueno, asmatzen deten hortan. Hau da jarraituko deten bidea gutxi gora bera, utopian definizioz ohar txiki bat besteik ez detingo, pasako naiz utopia klasikoa deskribatzea eta honi intzaion kritika antiutopikoa kontatzea, eta nola gero, 60-70 hamarkadatan paradigma aldaketa bat etorri zan, eta 68ko maiatza igual eredu jarrita edo, eta paradigma aldaketa hortan utopia ulertzeko modu berri bat ere etorri zala, utopia berria esan diotena hemen. Eta nola utopia berri honek erantzun diezaioken lehen horren aurretik esango dituten kritika antiutopiko horiei, eta azkenik ondoriotxo batzuk. Utopian definizioaz, etxaldi hause besteik ez dut esango. Sarkis honek deskribatzen du utopia, the good place that is no place, bezala da, leku ona eta ez lekua aldi beren. Eta nola, honen ezaugarri nagusia dan, tentsio bat, egikaritu nahi dan edo desio dan lurralde edo utopia horren, eta horren ezintasunaren aurrean. Eta hori da, denbora guztian utopia zaigarenean, behin da berriro agertuko zaigun ezaugarria. Ikasketa utopikotan bestalde ohikoa da, 3 eremu hauetan banatzea utopian nondinorako, alde batetik literatura utopikoa eta eleberrik jartzen die, beste alde batetik komunak edo komunitateak, eta bestetik pentsamendu utopikoa, filosofia, soziologia aldetik askotan. Ni ez nahi sartuko gaur bereizketa hontan, jakin dezazuen bakarrik ekarri dizuet, baina egia da gaurko adibidetan gehienak literatura aldetik ekarriko ditutela, gaurko utopia berriako aukeratu ditutan erreferentziak hor mugitzen dielako, ulertzen dutelako utopia literatura bezala bakarrik, baina jakin ez dala hoi bakarrik, segun eta zein galdetzen zaion behintzat. Bueno, utopia klasikoaz edo utopia esan eta lehenengo etortzen zaigun iruditeria hortaz hasiko nahi zoain. Hemen ekarri zuen Thomas Cowlen margolan bat, Arkadia bat irudikatzen duna, eta hemen ekartzen dana da leku idiliko edo paradisiako bat. Eta bertan ikusten die utopian ezaugarritzen duten 3 ezaugarri hauek. Alde batetik perfektua da, iruditeria guztiontan zerbait
aldatuz gero okerrerako ingo lukelako mundu idiliko, gaitzigabeko leku bat agertzen zaigu, eta zentzu horretan estatikoa da, mundu estatiko bat aurkezten zaigu, perfekzioa hauxe da, eta ez dauka aldaketa edo hobekuntza posiblerik. Beste alde batetik holista da, eta holista esatean zen nahi dut munduko gizarteko edo ezaugarri guztia kontutan hartzen diela, eta Cowlen irudira etorrita ikusten da, erdiparean atzealdean edo templu antzeko bat, eta horrek erakusten digu utopian, kasu honetan Arkadian, erlijioa garrantzizko elementu badala. Beste alde batetik Arkadia izanik hartzaintza dago zentroan, eta orduan utopian ere lana beharrezkoa dela ikusten da, baina lan mota hau. Bizitza intelektuala ere kontuan hartzen da, irudian, uste zuen, eskuinean behan agertzen da gizon bat, makil batekin ez da ikusten, baina irudi geometriko bat iten nahi da, orduan bizitza intelektualan agertzen zaigu, eta noski utopia bat izan da, plazerra edo bizitza artistikoa, kontemplaziozkoa ere agertzen zaigu ezkerraldean, zuhaitz hoien inguruan dabiltzanak daudelako musika jotzen dantzan edo besterik gabe lurren etzan da. Eta bestalde denboran eta espazioan bereizia izan ohi da utopia, askotan agertzen zaizkigulako bi mundu ia loturari gabekoa. Hemen esan genezake 19. mendeko hartzaintza eta hemen agertzen zaigun Arkadia hau bi mundu erabat desberdin diela. Eta literaturan gehien bat, bi munduen hauen arteko lotura edo saltoa kasi magikoa izaten da, edo zeinekin ezin duen bide bat. Orduan zentzu hortan bereizia agertzen zaigu. Eta bereizketa hoi oso argi ikusten deu Thomas Moren lan ezagunen, uharte bat bera dalako utopia, espazioan bereizketa oso argi ikusten da. Utopia klasikoa esan zaizkion 3 funtzio ekarri ditut oain. Alde batetik esaten da kritikan funtzioa izan ohi dula utopiak, eta Thomas Moron lan nahi askotan esan zaio bere garaiko Londres kritikatza etorri zala, eta bestalde ere bai ohikoa izaten da atzekoz aurrerako mundu alrebesen iruditeria askotan klase sozialak inbertitzen dien irudik ekartzen dituztelako, eta hoien helburua izaten da kritika egitea. Bestalde, iesa eta iesaren funtzioa izango litzateke ameskeriazko mundu batean babestea. Gaur egun gutzako Moron utopia ez da igual, hainbeste iesbide utopia bat ez bada literaturak eskaintzen digun iesbidea, gaurko mundutik aldegin eta literaturan babesten gehan neurrian, baina literaturan gauza izango litzateke eta ez hainbeste utopiana. Utopian iesbideo igual gehiago ikus dezakeu lehen aurretik jarri zuetan Thomas Cowlen margolan hortan, gaur egun batez egoain oporraldiri begirata gaudenetan eskaparatetan agertzen zaizkigun mundu paradisiako edo tropikal hoiek iesbide bat izan daitezkelako, ez bakarrik area juten gehan aste bete 2 aste edo danadalako hoietan baizik eta urte guztian oporraldi hoiei beira igealako. Eta zentzu hortan gaitzik gabeko leku bat agertzen zaigu ere leku hoietan ez da ez pobreziaik, ez arrazakeriaik, ondartza perfektu paradisiakok die, dakigun bezala errealitatetik oso urrun, baina iesbide funtzioa hori izango litzateke. Eta bestetik egikaritzan kontua motz esatekotan izango litzateke utopia perfektu, holista eta bereizi hau bere horretan imitatu nahi izatea edo programa politiko bat bihurtu nahi izatea. Eta utopia egikaritzea hau bakarrik bezala ulertuta etorri da kritika antiutopikoa. Kritika antiutopikoan pertsonaia ezagunenetako bat Karl Popper izan da, eta honek esaten zuna da, hau ere oso motz, lehenengo helburua zehazten dala, edo utopia, edo ongi gorena, perfekzioa, norbeak nahi duna jarri hor, eta ondoren, ongi goren hortara iristeko bidea ezartzen dala. Eta noski, ongi gorena utopia hori izanik, helburu hori baino horren gainetik beste zer egon ezin daiteken ez horra iristeko bide guztia justifikatuta gelditzen diela. Popperrek esaten zuna zen, besten arten, gaurko belaunaldia biharkoaren izenean justifikatzen dela, edo taldearen izenean askatasun individualak desagertzen diela, etorkizuneko askatasun, balizko askatasun baten izenean inposaketa onartzen dela, eta noski utopia ezinezkoa danez, hau guztia behin eta berriro errepikatzen da, utopiara
heltzeko helburuarekin, baina ezinezko bat denez, hori. Popperren kritika ideologiko bat zan, Sovietar Batasuna kritikatzea zetorrelako, eta Popperrek egiten zuena zan, Sovietar Batasuna identifikatu sozialismoarekin, hau aldi berean utopiarekin, utopia ere irreala edo fantastikoa zan guztiarekin, orduan, hauetako edozein aukeratuta denek totalitarismoa eramango gintuela esaten zuen. Diskursoa modu batean edo bestean barneratu dugula esan dezakegu, ez ziur asko zentzu ideologiko berdinean, baino sozialismoaren porrota eta utopia guztien amaieran diskurso bat oso ezaguntzaigu. Eta bide hortatik etorriko da paradigma aldaketa hau. Utopian desilusion horren aurren beraz, iraultzan izenean egin daiteken sakrifizio guztia alde batera uzten da. Izan dezakegun gizarterik onena hau da, eta alferrik da orduan balizko hobe baten alde, norbere burua sakrifikatzea ezinezkoa delako balizko hori ere, eta beraz ez dago aldaketa posiblerik, ez dago utopia posiblerik. Hau da, estatukuaren utopia edo. Eta beraz, zoriontasun kolektiboa lortu ezin da gabiltza, eta zoriontasun individual batera iten deu. Iazko Usurbilgo kurtso hontan bertan irakurri dute jakinen IKEA jendea garela loreak eta idurrek artikuloan esan da, hori da, norbere kontsumismo gizarte batean norbere ona bakarrik bilatzen degula. Baino, zoriontasun osoa ere ezin lortu gabiltza. Eta beti zerbaiten falta daukago, dala diru falta, edo dala maitasun falta, edo dala denbora falta. Eta orduan esan genezake antxietateak edo ezaugarritzen gaituela, bai individu gisa edo bai gizarte gisa. Eta hau irudikatzeko ekarri dut Apocalypse Now filma. Justu daolako 79ko Vietnamgo gerran kokatua, gaurko 78ko maiatzan beste aurpegi bat erakusten digonek. Eta filmak irudikatzen duena da, estatukoaren utopia edo zoriontasun individualan hori ilusio bat dala. Eta barbaridadea edo horrorea barnean daramagula eta ez dagoela inolako salbaziorik, salbazio individuala ere ez dagoela. Puskatuta gaudela, modu batean antxietate horrek iradokitzen zigun bezala, eta noski hor utopia posiblerik ez dago. Filmean zehar entzuten den kanta, The End kanta oso ezagun aintzana, The Doorsen uste dut, bereziki esanguratsua da, izenean bertan daramalako amaiera, eta nihilismo baten gorazarre badalako kasi. Film hau dago oinarrituta Joseph Conraden Ilunben bihotzean bezala itzulidan liburu hontan. Eta hemen aurkezten da Londresetik Kongorako bidaia bat, hasiera batean kontra jartzen dira Londres zibilizatua eta Kongo barbaroa, baino irakurlea pixkanaka konturatzen juten da zibilizatu hori ere barbaroa ez ote den. Eta Apocalypse Nowen zentzu beretsuan azkenean. Desesperantzaren irudi hauen aurrean, hasten da iraultzan sinisten, hasten den edo jarraitzen duen sujeto berri bat sortzen da. 60-70 urteetan. Konraten liburuko azalean ikusten den indigena arkudun hori, pasatzen da kasi eleberriko objektu exotiko bat izatetik, sujeto izatera, idazle, eta beste bat irudikatzen du horren aurrean. Ohikoa da, batez ere literatura aipatzen da kasu hauetan da, literatura ohikoa da mundu kontrakoen munduen irudikapen bat, eta aurkezten dira mundu barbaro bat eta mundu zibilizatu bat edo landa eremua eta hiria edo gizonen mundu bat eta emakumeen beste bat, zentzu hortan dijoaz literaturako adibide asko. Moilan autoreak esaten duenez periferiako sujetuak izango dira utopia berria hau idazten dutenak, eta periferia boteregabeko lekua izanik, utopia imaginatzean botere harremanak birpentsatzen dituzte, eta boteretu edo prozesu horretan boteretu edo ahaldundu egiten dira. Esan bezala orduan, 3. mundukoa da sujetu hau, baina ez 3. mundukoa bakarrik emakumea ere izango da utopia berri hauen sujetu, eta jada emakumea ez da izango Cowlen Margolanean agertzen zitzaigun kasi paradisuko objektu edertzaile bat gehiago pasako dalako bera margolanak egitera edo bera utopia berri hauek sortzera. Beraz, ondorio bezala, utopia berri hauetan utopia klasikoa, mundu bakeetxu eta perfektu hori ez da balio,
eta distopia bat da sujeto berri hauentzat. Euskal Herrira begira jarrita, 78ko urte hauen bueltan, antzeko egoera aurkitu dezakegula esan daiteke, referentziak berak ere hirugarren mundutik zetozelako, Franz Fanon etortzen zain niri gogora, eta identifikazio bat ere ematen zalako barbaro indigena hau, eta euskaldun, baserritar, arlote hau ere barbaro nolabait hoien artean. Eta hor ere idatzi zen nolabait utopia berri bat. Hala ulertzen dut nik behintzat, Lourdes Otaegi Imaz irakurrizkiotan pare bat artikulotan, Bernardo Atxagaren Etiopiaz esaten du, eta ikusten da, nik uste horren aipu honetan, luze xamarra da, baina ondo ikusten da, hemen diapositiban dituzen bi zutabeak, alde batetik mundu postmoderno nihilista, eta bestetik utopia berriak ekarri dezakeen argia edo. Hau da aipua. Imaz hasten da esaten modernitatearen kritika eta honek eragindako krisi horretan kokatzen dela Etiopia, eta beraz ez dela utopia moderno bat, zentzu moderno hortan. Baina esaten du, alabaina, krisi horren ondorioz erakusten duen jarrera ez da jarrera ludiko eta lasai hutsa ordea. Aitzitik, galderak luzatzen dizkio bere buruari, errealitatea kritikatzen du etorkizun hobe baten aldeko ahalegin utopikoan, eta gizataldea du erreferentzia. Hau da, nihilismoari kritika bat egiten dio eta utopia bat kontra jartzen dio horri. Jarrera aktiboa hartzen du, errealitate etxigarria eraldatzea helburu duena. Baina berehala etorriko naiz esatera praxia oso garrantzitsua izango da utopia berri honetan. Ez dago ukatzerik, gizaki modernoaren nia eta individuotasunaren ahultze prozesua, metafisikaren azkena eta nihilismoaren garaipena batzuk besteekin konektaturiko fenomenoak direla eta liburuan badu islapenik. Alabaina, ez dago Etiopian amore emate edo etxipenik. Euskal literaturak, euskal gizarteak badu utopia bat gauzatu beharra. Bere garaiko bizitzari heldu eta bere ganatzea dagokio. Eta bizitza hori, bere hitz propio eta bere nortasun beti ukatu, beti baztertu, beti mendera ezinaz esatea. Kasi hemen utz nezake aurkezpena, aipu honetan jasotzen dalako utopia berrian funtsa, batez azkeneko esaldi horietan. Da, menderatua sentitzen dan sujeto baten diskurso bat, baino distopia baten gelditu beharrean zerbait alternatiba bat plazaratzen saiatzen den sujeto hori. Hor dituzue erabilituten, utopia berrirako erabilituan erreferentziak inork nahiko balitu. Etiopia hitza izena bera ere ez da kasualitatea, 78an Etiopiak irudikatzen zulako gosetea eta miseria, eta askotan esaten da Etiopia izenak utopiak ukatzera datorrela, hitz joko baten bidez. Nik esango nukena da utopia klasikoa kritikatzera datorrela eta utopia berri bat esan nahi dezakeela. Lehen bezala, ezaugarriak, modu batean utopia klasikoari jarritako ezaugarri berak dira, baina beste zentzu bat hartu dezakete. Azkeneko bitatik hasita, utopia berria ere holista da, gizarteko eremu guztia kontuan hartzen dituelako. Ez da baztertuen politika konkretu baten defentsa bat, gizartearen ikuspegi oso bat da. Bestalde, bereizia da denboran eta espazioan, batez ere literaturan daude hemengo adibideak eta askotan deskribatzen dira beste leku edo beste denbora baten dauden mundu utopiko horiek. Baina, bestelakotze horren helburua hausnarketa bat da. Ez da utopia klasikoan kontemplazioa izan daiteke gehiago eta hemen hausnarketa da lehenesten dana. Eta askotan gainera protagonista bi munduen artean aurkitzen da. Lehen esan dut, literaturan behintzat utopia klasikoan protagonistak aurkezten direla gaurko mundutik utopiko horretara bidaia kasi fantastiko imposible bat inondoren, eta hori bihurtzen da hitzakia utopia deskribatzeko. Utopia berrian bidaia hori da zentroa, bera, ez hainbeste utopiaren deskripzioa baizik eta bidaia edo pauso hori. Eta beste alde, perfekzioa, irudikatu daiteke utopia perfektu bat, utopia berrian. Baina, esan bezala, perfekzio hori ez da helburua. Inglesez esaten da blueprint, utopia ez da plan edo proiektu bat. Eta gainera hasieran perfektuak eman lezaketen munduak, pixkanaka eleberrian zehar gatazkatsua agertzen dira.
Sarkisonek esaten du utopia perfektu batek politikan eriotza ekarriko lukeela, ze jada, Cowlen iruditeria gogoan, jada perfektua dan mundu baten ez dago aldaketa posiblerik, ez dago zer eztabaidatu perfektua dalako. Eta utopian orokorrean esaten du Sarkisonek politika beharrezkoa dela. Lehen pauso hortan, gaurko mundutik biharko mundu horretarako pauso hortan, elkarrizketa bat lehen etxi behar delako eta politika bat esango digu Sarkisonek. Eta ez da baira horrek gidatuko digu utopia berrira. Utopia honen helburua da orduan, bide edo pauso horren inguruan hausnartzea, eta hausnarketa horren bidez kontzientzia bat sortzea irakurlearengan kasu honetan, eta kontzientzia horrek eragitea imperatibo moral moduko bat praxi baterako. Helburua ez da utopia, Tomas Mororen utopia eman dezagun hori bere horretan kopiatzea, baizik eta horren inguruan hausnartu eta prozesu horrek eramango gintuzke praxi batera. Horregatik esaten da, prozesuan dagoen utopia irekia dala utopia berria. Prozesuan dago bidean eginean egiten doalako, ez daukagulako aldez aurretik ezarritako helburu bat, eta irekia da, amaiera irekia aurkezten zaigulako batez ere eleberri hauetan. Bukaera askotan izaten da, protagonistak hartu dezaken, etorkizuna izango da protagonistak hartuko duen erabakiaren araberakoa, eta ez zaigu aurreratzen zein izango den erabaki hori, irekita gelditzen da. Hau behar bada, hobeto ulertu daiteke adibide batekin, utopia berriaren kontu hau, eta ekarri dutena gaurko izan da Marge Piercyren Woman on the Edge of Time eleberria. Eta hemen protagonista ere aurkezten da bi munduen artean. Alde batetik dago 70ko New York distopiko bat, eta bestetik 2137ko Matapoiset izeneko mundu utopiko bat. Protagonista Connie izenekoa bizi da 70. hamarkadan New Yorken. Distopian bizi da, ze geto batean bizi da, emakumea da, mexikarra eta pobrea. Senarra istilu batean hildute eta maitalea ere kartzelan hildute. Semea zuen, baino zerbitzu sozialek eraman dute, amak droga arazo batzuk izan dituela esan da, eta Connie ama bera ere ospitale mental batera sartu dute tendentzia violentoak dituela esan da. Eta eleberrian zehar Connie hasten da etorkizuneko Matapoiset horretako pertsona batekin komunikatzen, Lucienterekin, eta Lucientek deskribatzen dion hori da Connieren ametxetako munduan oski utopia bat aurkezten da. Eta da 70ko aldarriak, jada zentzua galdu dutenak lortu direlako. Ez dago kutsadurarik, ez patriarkaturik, etxegabetzerik, homofobiarik, arrazismorik, mundu utopiko bat da osorik. Baina pixkanaka konturatzen da Connie eta irakurlea ere, etorkizun hori 2137ko Matapoiset, ez dela etorriko den etorkizuna, baizik eta etorkizun posible bat. Eta etorkizun oraindik eta 70 baino oraindik eta distopikoagoa den mundu hiperkapitalista, klasista eta arrazista bat ere etor daitekeela. Matapoisetera bidaiatzen du Conniek eta hortik bueltan ospitalean egin nahi dioten lobotomia baten aurka altxatzen da. Eta hor gertu bukatzen da ja liburua. Horrekin ez du noski lortzen Matapoiset horretara heltzea. Baina garaipentza dauka gertatutakoa horren kontra altxa delako, borroka egin duelako, eta saiatu egin delako esaten da eleberrian. Ze zentzutan da orduan utopia berria. Alde batetik lista da, Matapoiset deskribatzen delako bere munduko eremu guztia kontuan hartzen dituen mundu bat deskribatzen delako azken detaileraino. Bestalde bereizia da, etorkizun posible batzuk deskribatzen direlako ez gaurko mundukoak. Baina, eleberri honen helburua ez da Matapoiset horretara heltzea, baizik eta hori gogoan izanik, Connieren New York distopiko hori aldatzeko esperantza eta indarra ematea. Hori da Lucientek irudikatzen duena. Kontua da beraz, gaurko bidegabekeri erantzutea ez Matapoisetera heltzeko, ez utopia segurtatzeko, baizik eta bidea bera eginean egiteko. Funtzioetara joan da, hemen ere lehengo 3 funtzio berak, kritika da funtzio nagusia, periferiako sujeto izatean kontzientzia hartze horrek, ekartzen duelako utopia berria egitea horregatik kritika bat egiten dio estatukoari,
Bigarrenik, IESa, askotan esan izan da, urte hauetako zientzia fikziozko adibideak izan ohi dira askotan, eta zientzia fikzioak joko mental hutsa direla, edo denbora pasabat besterik ez direla, kontsumorako eta azkar irakurtzeko egindako liburuak dira, alde hortatik IES bat aurkezten dutela. Eta bestetik egikaritzea, hemen ez dago gizartearen salbazioa ekarriko duen utopia bat, eta beraz hemen ezin da ulertu utopia matapoixet hori, ezin da ulertu programa politiko bihurtzeko zerbait bezala. Eta horregatik Sargisonek esaten du egikaritza baino espekulazioa esan behar genukeela dela utopia hauen funtzioa. Eta espekulazioa bi zentzutan. Ze espekulazioa dator ispilutik, espekulumetik, eta espekularra da orduan ispiluari dagokiona. Eta utopiara etortzen bagara, ispiluan islatzen den beste mundua da utopia berria. Gaurko munduari begira imaginatzen den bat, baina bereizia dena beste bat, desberdina dena. Eta bestalde, espekulatzea da hausnartzea. Teorikoki edo funtsan dirigabe esaten du hiztegiak. Orduan, utopia berria da, berriaren funtzioa da espekulazioa, ispiluan islatzen den besteari buruz hausnartzea, baina ez teorikoki, ez bere horretan imitatzeko. Nola erantzuten dio utopia berri honek, lehenago Popperrekin esan dudan kritika horri. Honi erantzuten dio ez dagoelako helburuaren izenean justifikatzen den biderik. Zentzua galdu du dagoeneko Popperren kritikak, ez dagoelako sakrifizioaren ideia hori edo aurrez ezarritako helburu bat, ez dago beharrezkotasun historikorik. Eta hau oso argi ikusten da, Joxe Azurmendiren aipu batean, berriro ere Euskal Herrira bueltan orduan, 78aren aurrekari diren 55, 75 urtea ez, hau, esaten du. Izan ere, gazteriaren protesta, iluminatu eta utopista, mundu salbatzaile eta jainkoak daki zer gehiago batzuena, bezala ridikulizatu nahi izaten da gehienetan. Eta ahaztu egiten da, esperantzak eta utopiak oso leku gutxi dutela. Erreboltatua, ez zaio garaipenagatik lotzen borrokari, derrotaren ukoagatik baino. Etxetik negarrak eraman zituen gudariak, ez konkistaren ametsak. Ez dago beraz Euskal Paradisu baten promesa, ez dago ongi gorenaren izenean justifikatzen den bide bat, periferiako subjektu kontsideratzen diren hauen kritika eta ukoa da iraultzarako indarra ematen duena. Honi egintzaion kritikan izan da ukazio horretan bakarrik geratzea, eta ekintzarako ezintasun bat bihurtzea. Hau da, estatukoaren kritika bai, baina praxirako biderik ez ematea. Beste modu batean esan da, galdera moduan esan da, baldagon posible alden periferia guztiak eta zapalkuntza guztiak konpontzen dituen utopiarik. Ez dago, eta ez da egon behar. Baina honen aurreko erantzun bakarra ez da desilusioetan eta nihilismoa aurretik aurkezten izuen apokalipsis nauen mundu hori, Sargisoneko ni utopiarekin erantzuten dio, ez lekuarekin. Ez lekua dator, ja Ernst Bloch filosofotik, referentzia ez da ikusten, justu hor gainean dagoena da, baina esperantzaren printzipioa lana da agertzen dana. Eta arek esaten zuen hasieran, guztiaren hasieran ezetza dagoela. Jaiotzen garen momentutik beretik daukagula zerbaiten falta, eta falta hori asenaia biak batera sortzen direla sujetoan. Beste modu batera esan da, gozea eta jan naia batera datozela. Beraz, utopiara etortzen bagara, ukazio batetik abiatzen da utopia, izan zoriontasun falta batetik, justizia falta batetik, bake falta batetik, eta gizakia ezaugarritzen duen impulso utopiko hori izango litzateke aldi berean falta hori sentitzea, zoriontasun falta adibidez, eta horri erantzun bat eman nahia. Kontua da horri nola erantzuten diogun. Eta interesgarriena zentzu honetan ez da hemen agertzen den galdera honi erantzun bat ematea, baizik eta erantzutearen prozesua bera. Imaginatzen den alternatiba ez da izango erantzuna, baizik eta hausnarketara bideratzen gaituen proposamen bat esan dezakegu. Utopian ez delako bukatzen politika, Sargisonek esaten digun bezala, eta pentsamendua ere ez. Utopiatik aurrera datoz hausnarketa, kontzientzia hartzea eta praxia. Marx Pirsiren eleberrira itzulita, konik
Matapoiset ezagutu ondoren eta Luzienterekin hitz egin ondoren hartzen du indarra New York distopiko horri aurre egiteko. Hori izango litzateke utopia berriaren funtzioa. Eta horregatik da utopia delako ezetza estatukoari eta ezetza ere utopia klasikoari. Ondorio eta etorrita beraz, utopia klasikoak, biak, noski utopia klasikoa eta ireki berria, biak dira utopia. Hasieran esaten nuen the good place that is no place, tentsio hori eta biak dira utopia, baino utopia klasikoak lan gehiago egiten du, alegin gehiago egiten du, leku on hori deskribatzen eta hori desiratzen, eta egikaritzen saiatuz gero bere horretan imitatuko luke, utopia perfektu eta estatikoa da zentzu horretan, eta utopia berriak, leku ona desiratu baino egin edo sortu egin behar dela pentsatzen du. Eta praxirako beharrezkotasun hori etortzen zaio, periferiako sujeto izateak ekartzen dion kritika batetik, eta bestetik utopiaren irudiak berak ematen dion esperantzatik. Utopia berria orduan ez da geratzen leku onaren deskripzio batean, leku onaren irudikapen horrek eztabaidan eta praktikan jartzea egin nahi duelako. Eta horrek eskatzen duena da noski, norbanakoaren ideala besteenekin konpartitzea eta aldatzeko prest egotea, kontzesioak egiteko prest egotea, edo Sarkison hitzetan politika bizirik mantentzea. Hau da, ez lekua edo utopia esperantza iturri izan da, lekua, place edo plaza hartzea da kontua, plazan edo espazio publikoan jartzen direlako elkarrizketan nire utopia eta zurea, eta gaur eta bihar adibidez zaintzaz eta ekologiaz ariko garen zentzu horretan bertan. Elkarrizketa hortatik sortu daiteke orduan praxi bat, norbere herriko plaza edo areto hause, espazio kritiko eta alternatibo ez ezik, espazio utopiko bat ere bihurtzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Alba, oso interesgarria. Hartuko ditugu minutu batzuk, inork galderaren batekin nahiko balu. Inork ez? Bueno, nik egingo dizu galdera bat orduan. Utopia klasikoak eta berriak eta beraien arteko kritika hori ez da. Eta nolabait bidearen garrantzia aipatu duzu eta eginean egiten dan hori ez da. Eta pentsamenduaren eta praktikaren garrantzia, nolabait politikaren, berriro, ematen do egunero jaiatzen garela zerotik, ez noski, berriro politikara ez, politikan gaude, nahi eta nahi ez, eta baina politika, nolabait, agian zentzu berriz, edo zabalago baten, edo plaza baten jartzaren hori. Zentzu horretan, zuk, eta hori pixka bat aplikatuz gure gaur eguneko gizarteari, euskal gizarteari edo gu bizikaren, zeu bizikaren eremuetara, non ikusten duzu hori nolabait aipatu dituzun balio horiek eta ezaugarri horiek ikus daitezkela halako eztabaida edo mugimendu edo borrokan batean. Identifikatuko zenuke baten bat? Bai, aurkezpenean entzuten da? Aurkezpenean zehar aipatut behin baino gehiotan Sargison, Lucy Sargison, eta honek feminismoa eta utopismoa lotzen ditu. Eta zertzu hortan lotura handia ikusten nuen feminismoakin behakin eta dekonstrukzioan gauza hoiekin eta emakumea bera dekonstruitu eta balizko gizarte feminista perfektu horretan utopiazari garela, leku hortako sujetua zein dan ezin esan dezakegu aurretik ez bidean eginez goazelako eta zentzu horretan feminismoan ikusten nuen lotura handia eta iazko jakineko usurbilgo
liburuxka irakurriz, behin eta berriro ikusten ditun lotura horiek, orduan hor ikusten dut lotura zuzenena. Bai, eta sarkizona aipatu dut, baina Bamerrek ere bide beretik iten duztakit hor uste referentzia ez dagoela, baina 70. hamarkadako utopismoa aztertzen du, emakumeek egindako utopiak aztertzen ditu, eta nik uste azkeneko argitalpenetan bide hortatik dijoazela gehienak. Alba, eskerrik asko egin duzun hitzaldi politangatik. Popper bakarrik, aipatzen duzu nolabait Popperren kritika antiutopikoa, ez? Baina, karo, nire galdera da, eskerrean bebai, eskerreko pentsamenduan bebai antiutopikoa daude, ez? Azken baten, Engelsek idazten duenean sozialismo utopikoaren antibiuri horretan, Marx eta berak eurek ez dute aurreko sozialista horiek utopikoa zinez gu, zientifikoa. Nolabait, zeintzuk ikusten dituzu, ez bakarrik liberalismo antiutopiko eta bestaldean, gure aldean, edo eskerrean nortzuk izan diren zuretzat nolabait antiutopikoak. Zentzu hortan asko ez dut irakurri, eta ezin dizut esan zein kritika antiutopikoen izenak ezin dizkizut esan, baina noski ondiela eta Ernst Bloch aitu naiz gehien bat irakurtzen eta berak ere erantzuten dio horri. Eta azkenean ezkerretik ere indan kritika askotan izan da utopia klasikoa bezala ulertuta, mundu estatiko edo perfekto edo zea bat, eta hori gaurko errealitatearekin edo praxiarekin loturari gabe bezala ikusten dalako. Eta Blochek esaten duna da adibidez, badaola etorkizunean balizko utopia horren helburua gorde behar degula, baina horrek ez gaitula jaimat edo aberria deitzen dio modu batean horri, eta aberri hori gogoan eukitain behar degula eguneroko iraultza. Eta utopiaren helburu hori gogoan eukita, eguneroko lanak bakarrik eramango gaitula utopia horretara. Orduan, Blochen modu batean lotzen ditu marxismoa eta utopian zentzu hori. Orduan, ez ezkizut esan kritika antiutopika zein egiten duen, baizik eta horri ze erantzunen baten dion Blochek balio baldin baizu. Berixe. Euskararen munduan, euskararen berreskurapen movimentu sendo bat, jarri izan martxan 70 inguru horretan, ikastolak, gau eskolak, edo helduen alfabetatzea, komunikabidea bebai, euskara elkarteak, eta hainbat, indartsu. Nire ustez, movimentu sozial indartsua. Nire ustez, gero, gainberan joan da. Eta gaur egun baldago movimentu hortan utopi berri bat antzemateko edo zantzuak edo zer esan leike horri buruz, zerbait esan leike? Ni euskal kulturan ez naiz inolare aditua, baina gaurko honek beak erakutsiko luke badaola gutxinez potentzial bat utopia hortarako, ez? Azkenen, lehen esaten un Blochen bide beretik, utopia bat izango da baldin eta jendea baldin bada hortan borrokaiteko edo ideal hori gogoan zerbait egiteko. Hemen badao komunitate bat, ueuren jakinen bueltan ondaitekena, euskerak lotzen dituena eta euskal kultura baten alde lanean badabilena. Orduan, areto bola beteta egoteak erakusten du hori. Nik lehenengo hori zoriontzea ere, plazer bat izan da zuen zutea, eta egin goizut, agian ez dakit galdera badan edo... Piskat, nola ikusten duzu, ez? Alde batetik literatura erabili duzu, zientzia fikzioa zaditu zara, eta gero esan duzu, ez, nolait, Loreak egin dizun galderari erantzunez ez feminismoa ikusten duzula, ez? Momentu honetan,
zenolako lotura egite duzu feminismo eta zientzia fikzioaren artean, edo nola aztertza duzu, ez? Bai feminismoak zientzia fikzioari egin dion ekarpena, eta hor ditugu, ez? Zientzia fikzio feminista, ez? Orain pixkat Ursula K. Le Guin hildela, eta pixkat berreskuratzen ari dena, eta aldrebez, eta zenolako hausnarketa egingo zenukezuk harreman horren inguruan? Nik irakurri detenangatik oso aldeko ikuspegia irakurriet, eta askoz gehiago ez, Sarkison bea batez ere, eta Tom Moylanek ere iten du alde hortatik utopia kritikon zea bat. Eta nire hausnarketa edo ez dakit, hausnarketa edo hainbeste eskaini dioten, baina iruditzen zait zientzia fikzion bidez, eta feminismotik egiten den zientzia fikzion bidez, etortzen dela utopian ezaugarritan esaten nun bestelakotze hori, eta beste mundu batean, beste denbora eta espazio batean, imaginatutako mundu horietan, gaurkotik bereizten gehan neurrian, askatasun askoz gehiago ematen digula, sujetoa bera, pentsatzeko, irudikatzeko, edo eztabaidan jartzeko, eta sujetoa zaidik garen noski, emakumea, edo asterisko horrekin emakumea ez, hori pentsatzeko, dudan jartzeko, eta zentzu hortan ikusiko nuke askatzailea modu batean zientzia fikzioa, edo utopiare, eztabaida badago utopia, zientzia fikzioa zertan zeren barruan, alde hortatik ikusiko nioke lotura eta balioa modu baten. Kaixo, Alba, eskerrik asko lenda bizi. Justu lotuta zera Martake aipatu dizunarekin, eta zuke hitzaldiaren hasieran indezun gogoetarekin, Xabierrek lehenago distopiaren inguruan edo esan dunari buruz, nire kezka bat, azken aldian buruara asko dabilkidana da, ez? Eta da, denok seriofilo garen honetan, eta nolabai bizitza sozial normalizatu xamarra izateko, hainbat serie ikusi behar dituzun honetan, distopia zaparra da baten gaude, ez? Esaten zenun, edo indezun gogoeta da, badirudila zaleagoa gehala, ez? Zoritxarrenak, zorionenak, baino. Ez aldago horren oinarrian baita ere disiplinatze, ohartarazpen bat daukagunik eta egoera onena daukagula. Hau da, fikzio horren guztiaren atzean ez ote dago oso mezu ideologikoa eta batez ere oso iruditeria ideologikoaren eraikuntza, ez? Eta batez ere gure desioetan asko eragiten duna. Bai, erabat, ados. Eta askotan distopiari tradizionalki ez dakit esaten zaiona da kritika bat iten diola gizarteari, orduan kritika da neurrin ona dala pentsatu dezake dudan jartzen digulako daukaguna, baina azkenen alternatibarik ere ez du plazaratzen, eta hori da utopia berriakin daun desberdintasuna, eta alternatibaik ez plazaratzeakon esaten diguna hoxe, estatukoan utopia bat aurkezten digu, etorkizuna okerragoa da, así que disfrutatu gaur daukizuna, eta bai, ados.